Sorotan bele gogoan kontzertua Baionako Logagelan izanen da martxoaren 1 eta 2 Baionako ikastoren laguntzaileak elkarteak antolatuta. Azken hauekin eta taldeko kideekin egongo gara gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa Hendaiatik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, Urruñara joango gara Beñat Lazkano idazlearekin egoiteko. Gaur bertan Parisko laborantza saloira doa txapelketa batean parte hartzeko. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Larun batean ateak ireki zituen urtero Parisera iragaiten den laborantza saloiak. Aurten Pirineo Atlantikoetako departamentuak erakusmairik ez izatea erabaki du dirua aurrezteko helburuz. Erabakiarekin 300.000 euro inguru aurreztuko lituzke. Departamentuak posturik izango ez badu ere, 100 ekoizle baino gehiagok parte hartuko dute ekitaldiko lehiaketetan besteak beste. Horietariko bat da Urruñako Garatenea etxaldea. Beñat Lazkano bertako ekoizleak Akitaniako Blonda arrazako behi batekin parte hartuko du txapelketan, Orkide izenekoa. Joaten gira behi batekin, 6 urteko behi batekin joaten gara Pariserat. Lehen aldikotz izanen da guretzat eta biziki konten gara. 6 urteko behi handi bat da, badu bere zitasuna ere, azkarra da. Azkenean behi edera, luzia, jandar da, arrazako behia hori eta buru hon bat badu ere. Eta ibiltzen denean beti bere oberena erakusten du. 2006an aita zendu zenean etxalderen sekida hartzea erabaki zuen Beñat Lazkanok. Bere osaba eta semearekin batera haragia zuzenean saltzen ibiltzen dira. Txapelketak alde batera utzi gabe. Hain zuzen Orkidek jada txapelketetan badu bere esperientzia. Urtero egiten dugu Urruñako txapelketa, eta gero departamentuko txapelketa ere egiten du. Eta aurten izan zen departamentuko txapelduna. Eta nazionaleko txapelketan 3. gelditu zen, eta maila ona bazuen ere momentu hortan, eta horregatik azkenean irrandidate bernola pixkat aragi gehiago berzuela, orduan ikusiko dugu Parisen nola pasatzen den, magian ara ere Parisera joatea eta azkena gelditzea ara ere kontent izango nintzateke. Txapelketan bertan epaileek zer kontuan hartzen duten galdegitean? Lehentasuna ematen dute arrazari nire ustez. Fina izan behar da beda, eta gero begiratzen dute gibela, nahi duzu. Nahi dute ikusi nola sortuko diren haien xalak eta errez egiten baditu edo hola, gibeletik ongi ikusi behar duzu behia eta hor ematen duzu jadanik begia. Gero begiratzen dute luzetasuna, gero nola ibiltzen den behia, nola atxikitzen duen bere burua eta luzia izan behar dure, adarrak finak, denetarik izan behar da irabazteko, eta orduan batzuetan baduzu behi handi bat eta ez da arrazako behia edo askri fina, zaila da azkenean. Txapelketa bera nola pasatzen den azaldu du. Deitzen dituzte bere mailako behiak, tortzen zira zure behiarekin, sokatua, eta ibiltzen zira, eta behia itzulika ibiltzen zira, eta momentu batean dena begiratzen dute, eta azkenean eta erraten dute gelditzeko momentu batean, eta azkena gelditzen baldin bazara, egin nahi du irabazi duzula. Gaur bertan bidea hartuko dute Beñat Lazkano eta Orkidek, Landesetako ekoizleen laguntzarekin. Gogoratu behar da iazko edizioan Iparraldeko ekoizleek orotara 45 medaila eskuratu zituztela. Batez ere Ezpeletako piperrak eta Euskal Garagarnoak aitorpenak lortu zituzten. Euskal Elkargoak plantan eman nahi duen emisio gutxiko eremuaren kontrako mobilizazioak abiatu dira. Gogoratu behar da ekainaren batean sartuko dela indarrean eta horren eraginez autoek etiketa ekologikoa eduki beharko dute eremu zehatz batean sartzeko. Hain zuzen, emisio gutxiko eremu horren kontra agertu dira LFI alderdi politikoko kideak Baionan egindako agerraldian. Zandja Pereira alderdiko kidearen iritziz neurria ez da eraginkorra eta zuzenduta dago auto bat ez duten edo ongi biltzen den auto bat duten pertsonei. Horiek ezingo dituzte erabili hirietan sartzeko, haien ustez neurria baztertzailea da. Horiek horrela, Sanjoena Etxegarai Euskal Elkargoko lehendakariari galdetu diote zirkulatzeko debekoa bertan bera uztea alternatibak mahai gainean ezarri arte. Halaber, garraio publikoen sarean indartzea eskatu diote eta beharra dutenek diru laguntza bat auto aldatzeko aukera izan dezate.
Sorotan bele gogoan kontzertua Baionako Luka gelan izan da martxoaren 1 eta 2. 80. hamarkadan sortutako talde Hondarribiarreko 4 musikari eta Baionako Harmoniako musikariek eskainiko dutena. Pop rockaren aritik zetorren, eta gero erabiltzen genituen instrumentuak ziren bai biolina eta bai txirula, ematen zioten Irlandar ukitu hori, edo zeltiar ukitu hori. Baina netzen zerbait bilatuta izan. Guk hori egiten genuen eta hala tokatu zen. Jendeak atseginez hartu zuen, orokorrean, danetatik egon da. Baina orokorrean atseginez hartu zuen eta gupozik. Irabaziak Baionako ikastolen laguntzaileak elkartearentzat izanen dira. Eurek antolatu baitute kontzertua. Miana eta Polo Iriondoko ikastolen burasoak hain zuzen. Baionako ikastoletako gurasoak girela eta elkarte bat dugu. Elkarte horrek badu helburu nagusi bat da ikastolen gastu ekonomikoak estaltzea. Gure funtsa da gertakari batzuk antolatzea, sospiskat ateratzeko eta euskara plazaratzeko eta plazara ekartzeko Baionara. Eta hor gintzitzaukun laguna Jujube, Jean-Paul Bridier gure gana, proposamen batekin. Berak bazekien Sorotan bele taldea hasia zela berpizten, salbu eta musika banda batekin akompainatuak izan behar zutela. Eta preseski bera Jean-Paul Baionako Harmoniako musikaria da. Eta proposatu zaukun, lotura egitea harmonia eta taldearekin. Eta hola lotu zen, eta geroztik, udazkena geroztik, konfirmatu da proiektua, eta udazkenatik unat, ari gira proiektu hori lantzen. Arratsalde honetan, Atalaia edota Cincinnatiko bezalako kantuak oraindik ere bizirik diraute. Eta Logagela dantzan jartzeko prest. Batez ere oinarria Sorotan belere lehendabiziko diska da. Eta gero sartzen ditugu beste sorpresa txiki batzuk, baina oinarria batez ere Sorotan belere lehendabiziko diska, hain zuzen izan zela arrakastarik agian ezagunena izan zuena, ez? Ikastolako guraso gisa, gure aujak lehen mailan dira, 40 bat urte ditugu guk, eta garai hori ezautu dugu, 80 hamarkadan gaztaginen, Sorotan bele entzuten ginuen, eta poita dena talde horren kasuan da musika horrek belaunaldiak trebeskatu dituela. Denbora pasada eta horien kantuak segitu dute bizitzen eta pasarazi dituzte belaunaldiz belaunaldi. Oraindik ezagunak dira eta gure gazteek ere ezautzen dituzte Sorotan beleren kantuak. Ate irekiera arratsaldeko 6:30 goiti izanen da. Eta bistan dena, ez da jatekoa eta datekoa faltako. Talotegi bat montatzen dugu eta ostatu bat, sapitu baten azpena terpetua. Nola egoten giren bi egun, ala izanen da behaz jateko edateko parada. Eta bistan dena, izanen da gure ikastolendako sositurri nagusia, behaz zatozte guztian eta talo bat eta trago bat hartzera kontzertua eta gero. Errepikan topatu ditugu Baionako Harmoniako musikariekin batera. Ikusentzuleok martxoaren 2 sarrerak oraindik salgai dira. Gaurkoan Sorotan beleko musikariekin agurtuko zaituztegu. Bihar arte.